Arteko eskolako ikasleak gara. Badakizen ondo den Urdazu eta Zamurdit? Xaretan gaude. Sara, Ainhoa, Urdazu eta Zamurdik osatzen dute. Eta gure Euskuara? Aski aberatsa da. Belarra idoztua dago. Martin, balota timarrio. Atxar, estela hartuko dut. Hartu, balota timarrio. Hartzen dut eta aldo nahi. Ole. Gazi zerrakura itera. Pasota hartuko dut. Izazu fite! Oian, kartza mokanesa. Dori! Zure mukizua zertako bota nauzu. Zu mugitu orduko aztoarrak ume egingo du. Eta lana bukatu dugu. Hauxe izan da dena. Espero dugu gure eskuara gustatu izana. Aio!